Eneko Goiadaso jaunak alkate eta zinegotzi karguari uko egin diola jakinaren gainean geratzea. Eta hemen ere, aurrekoan bezala, txanda irekiko dut, hitza hartu nahi duenarentzat, eta lehen txanda Elkarrekin Donostiari dagokio. Ba, eskerrik asko. Bueno, como decía antes, yo soy de los nuevos y no conocía muchas de las cosas del funcionamiento del ayuntamiento ni de la alcaldía, ¿no? No pretendo entender lo que supone ser alcalde porque he sido un espectador, pero más allá de mi opinión sobre las decisiones que ha tomado como alcalde, estoy seguro que en lo personal ha supuesto un gran trabajo, un montón de sacrificios personales y familiares y bueno, mucho tesón y creo que se puede decir, y todos estarán de acuerdo, en que es usted una persona seria, profesional e íntegra, que hoy en día no es poco decir de un gobernante, y que además de alcalde es presidente de este pleno y presidente de las juntas de portavoces, y yo he disfrutado de su imparcialidad y de lo bien que ha gestionado muchas situaciones muy complicadas, bueno, complicadas, ¿no? Todos nos hemos portado más o menos bien, pero bueno, importantes, relevantes y que lo ha hecho, pues yo creo que defendiendo los intereses de esta institución, y eso pues es siempre de valorar. Son 10 años de trabajo que como ciudadano hay que agradecerle y le deseamos toda la suerte del mundo. Muchas gracias. Eskerrik asko. Borja. Alcalde, esta vez no me tendrás que llamar atención por el tiempo, no te preocupes. Nada, solo quería, lógicamente, como ya te dije el día que anunciaste que te ibas, reconocer tu trabajo, tu sacrificio, tu esfuerzo, ¿no? Pues que imagino que el peaje que se paga a nivel personal, a nivel también profesional, porque dedicamos buena parte de nuestros esfuerzos, pues a lo público, y también, pues lógicamente eso también tiene un peaje. Sobre todo consiguiendo el mayor de los privilegios, que es ser alcalde de tu ciudad, porque es, como digo, un enorme privilegio, pero también implica un enorme desgaste. Estoy convencido que así ha sido en tu caso. También estoy convencido que los vecinos seguirán abordándote por la calle y pidiéndote o haciéndote sugerencias de cualquier tipo. Estoy convencido, pero creo que esta vez, a partir de ahora, las recibirás, digamos, con un poco más de distancia, quizás. Sin más, alcalde, darte las gracias por estos años, por la relación que hemos tenido. Hemos tenido nuestros más y nuestros menos, como todo el mundo, pero yo me voy con un gran recuerdo de la relación que hemos tenido, que hemos mantenido, y estoy convencido que nos seguiremos viendo por nuestros barrios. Yo seguiré paseando a mi perro por los mismos lugares por los que los paseo, y seguro que nos volvemos a encontrar con cierta asiduidad. Alcalde, gracias por todo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, talde sozialistak. Bai. Bueno, pues después de una larga jornada plenaria llega el plato fuerte del día y ahora sí nos toca decirte agur, Eneko. Por nuestra parte han sido 10 años de trabajo compartido en coalición, en el que pues yo creo que lo que ha prevalecido es el deseo de ofrecer lo mejor para esta ciudad. Lo hemos hecho desde dos formaciones políticas con nuestras diferencias, que no han sido pocas, pero que hemos sabido resolver y que espero que así lo sigamos haciendo en adelante. En estos 10 años, como decía esta mañana, además de mí, al frente del grupo han estado tanto Ernesto Gasco como Marisol Garmendia, y puedo hablar también por parte de ellos cuando digo que por delante de todo, yo creo que en estos años lo que ha triunfado ha sido la política con mayúsculas, como la búsqueda del éxito, la búsqueda de intentar hacer una ciudad mejor, a veces con más acierto que otras, pero yo creo que es de justicia reconocer que hemos sido capaces de llegar a acuerdos y a buenos acuerdos. Yo personalmente sí quiero agradecerte el trato que hemos tenido en este año y medio, una relación cordial y una relación de lealtad. Yo creo que en estos tiempos en los que la política está tan denostada por parte de muchas personas, sí quiero poner en valor el esfuerzo y la dedicación que has mostrado siempre en un ámbito extra. Que tiene, pues, el hecho de ser alcalde y ser, bueno, pues el centro de crítica y del escrutinio de la ciudadanía. Lo decía Borja, ser alcalde de San Sebastián es un honor al alcance de unos pocos, un honor que tú has tenido, pero que implica mucha dedicación y sacrificio y mucho desgaste para ti y también para los tuyos. Cuando anunciaste tu adiós, tú mismo reconocías que uno de los motivos que te había empujado a tomar la decisión era el desgaste personal que te había supuesto, y creo que puedo llegar a hacerme una idea. Seguramente no has podido estar todo lo que te hubiera gustado con los tuyos, seguramente ahora tengas la oportunidad de estar mucho más tiempo de calidad con ellos, pero estoy convencida de que esa generosidad te será recompensada con quien te acompañará a partir de hoy. Es probable que no debiera, que no deba decir esto, pero hubo una ocasión, no diré dónde y no diré cuándo, en la que te dije que es que eras muy serio y muy recto y que siempre estabas así como muy hierático, muy recto y muy hermético, y que tenía ganas de verte soltarte un poco. Sí que es cierto que desde que dijiste que te ibas hasta hoy hemos empezado a ver cómo te soltabas A veces igual más de lo que yo hubiera querido, pero en cualquier caso estoy deseando que este nuevo Eneko más libre a partir de ahora pueda volar. Ánimo. Eskerrik asko, Ane. EH Bilduk. Bueno, Eneko, ba, bukatzen ari da, etapa hau. Jarraituz Anak esandakoari ze lasaitasuna hartuko ezuna seguruna, baino atzo esaten nizun, o gaur goizian ez naiz goatzen. Igual faltan botako ezu pixka bat, hemen uzten dezuna. Izango du denborak. Badakizu ze pentsatzen dugun hartu ezun erabakiari buruz, baino ez da momentua horretaz hitz egiteko ni nahiago dut gogoratu, aspalditik ezagutzen geala, ni hor eseita neonian zu oposizioan zeunden, azkeneko 2 urte eta erdi hauetan alderantziz izan da. Beti errespetoz jokatu dugula esango nuke. Bueno, gora beherak izan du ja, baino errespetoz jokatzea importantea da politikan. Badakit, badakitelako, ze zaila dan hor egotea eta ardura horren zama eramatea gainean. Badakit, gora beherak txua izaten dala eta kritika asko jasotzen diala, batzutan zentzuzkoak eta justoak, eta beste askotan zentzugabeak eta mingarriak ere bai. Gelditu zaitez mesedez, guk egin deun lana orain oposiziotik, ez esango nuke, alkate neonian ere, beti izan dala pentsatuz zer zan onena gure ustez hiri honentzako, inor mindu nahi gabe, eta horrela jarraituko dugu egiten, pentsatzet zuk ere horrela jokatzen dezula, eta horrela jokatu zenula bere garaien ere. Eta hori danak esan da, ni gelditzen naiz eta gogoratu nahi dut egun hauetan esan duzun gauza batetaz, ze honetaz ere badakit. Alkate izan da gauza asko uzten dituzu baztertuak edo ez diezu dedikatu nahiko zenizkion ordu guztiak. Hemen ikusi ditut, dituzula bikotea eta seme-alabak. Beak ere badakite zertaz ari naiz, zen, seguru. Eta entzun nizun, gustatuko litzaizukela erabaki honekin hurrengo hilabete eta, bueno, aste hilabetetan, ez dakit zenbat denboran, eta ze izango ezun, o, buruan geho egiteko, baina aukera izango ezula errekuperatzeko, bueno, galdutako ezin aprobetxatu izan dituzun ordu eta tarte guzti horiek familia eta ingurukoekin. Ta badakit ere, urte hauetan zure familiko kide batzuk joan indiela, hau beti zaila da, eta no dakigu. Uste ardura hori dakazunean oraindik gogorragoa ere izan daitekela, eta bueno, horretaz gogoratu nahi nun. Eta orain, beste etapa berri bat hasiko duzu, eta nik uste dut etapa berri beti bizitzan, aukerak asko ematen dituela, eta alde hortatik, bueno, arlo pertsonalean benetan, onena desiatzen dizugula, eta zorte onena, eta. Aprobetxatu guain izango zun denbora librea, denbora batean behintzat, gozatzeko bizitzaz, orain igual ezin izan dezuna gozatu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Juan Carlos. Jon? Zahartzen diranen alaitzailea, gazte guztien nobia, zeru ba zer dan ez dakit bainan, zu zera nere gloria. Gogoan izango duzu Eneko, hauxe izan zela justo hementxe, udaletxe frentean kantatu zenituen bertso batzuk, Pedro Mari Otainorenak. Garai hartan argi ikusi genuen sekula ez zinela abeslari fina izango. <laughs> Bai ordea, alkate handia izaten saiatuko zinela. Zeru ba zer dan ez dakit bainan, zu zara nire gloria. Inork ezingo du zalantzan jarri Donostiari diozun maitasuna eta pasioa. 2011garren urtean aurkeztu zinen lehenengoz Donostiako alkatetzara. Ez ginen indar bozkatuena izan, baina zuk zinegotzi lanari ekin zenion, EAJk 100 urte lehenago hasitako bideari jarraipena emanez. Gure aurretik egon direnen lanaren oinordeko gara. Hori izan da zuk Eneko behin eta berriz erakutsi diguzuna. Gauzak ez direla hasten norbera iristen denean. Kate baten parte garela, eta gure egitekoa aurretik aritu direnen lekuko hartu eta haien lanari jarraipena ematea dela. Eneko ha sido heredero de una gran tradición donostiarra, de alcaldes que supieron mirar más allá de su tiempo. Guarda con gran cariño el recuerdo de Jesús María Alcaine, quien en aquellos tiempos en los que se recuperó la democracia abrió caminos con visión y serenidad. Y también de quien fuera su mentor y ejemplo a seguir, Ramón Labayen. Labayen demostró que la cultura, la claridad de ideas y la osadía podían transformar una ciudad entera. Eta Eneko eskola horretako seme izan da. Errespetu, bisio, hitz neurtu eta konbikzio sendoarena. Lasaitasunez, zaratarik gabe, baina urrats sendoz kudeatzen duen eskolakoa. Porque a Eneko le ha movido siempre el amor a su ciudad, Donostia, y la libertad de su país, Euskadi. Pero sobre todo la libertad de las personas, la libertad de ser uno mismo, de vivir en paz y convivir en respeto. Abertzaletasunean, hiriarekiko maitasunean eta askatasunaren defentsan oinarritu du beti bere jardun politikoa. Eneko ha sido un alcalde de fondo. No ha buscado el foco, sino el resultado. Su forma de hacer política nos ha recordado que la seriedad también emociona, que la discreción también transforma y que el respeto es compatible con la firmeza. Alkatearen zure ondoan lan egiteko ohorea izan dugu udal talde honetatik pasa garen zinegotzi eta laguntzaile guztiok. Eta denon izenean bihotz bihotzez eskerrik asko Eneko. Izugarrizko zortea izan da, baina benetako zortea Eneko bera, Eneko pertsona ezagutzea izan da. Bizitzaren benetako eskola izan da, Ana Mari eta Isidroren seme eta Arantxaren anaia ezagutzea. Baita senar prestua, guraso kezkatua, lankide eta alderdikidea ere. Bizitzaren eskola bai, langile nekaezin, irakurle amorratu, oso analitikoa, argia eta zehatza, zuzena, desafiatzailea, ironikoa, ezagutu dugu zure prontoa eta esne txarra ere tarteka. Eta asko estimatu dugun eskuzabaltasuna, beti-beti laguntzeko prest. Baina, bueno, dena esaten hasita, San Juan bezperan ikusi izan dugu oso dantzari fina ez zarela, igual laster musika eta dantza eskolan ikusiko zaitugu. Badakigu haserrea disimulatzen ez dakizula, kearekin arnasten duzula, erantzuten ez duzunean erantzuten ari zarela, eta aia herri oso gogoko duzula, nahiz eta Amarakoa izan, Donostian bizi eta ez precisamente Atotxarrekan. Gozatu, Eneko, gozatu bizitza berriaz, hain gustuko dituzun liburu mardulak irakurtzen, zarzuelaz eta txistularien alardeaz disfrutatzen, konpromisurik gabeko danborrada gauaz, disgustorik ematen ez duen telefonoaz, lagunez. Saiatuko gara lata ez ematen. Zalantzaren aurrean ordenagailu kuantikoari galdetuko diogu, arazo guztiak konpontzera etorri omen da eta. Donostiarrok oso ohikoa dugu bulebarreko erlojuan gelditzea, beste batzuk Astorian, edo orain oso modan dagoen Tabakaleran. Baina ziur naiz, seguru, laster topoaren pasantean edo kuarteletan geldituko garela. Zuregatik eta gugatik egingo dugu topa. Amaitzeko nire eskerrik beroena eta zintzoena, Eneko. Maisu, lankide eta lagun izan zara. Lider eskuzabal eta eredugarri. Aukerak eman, gugan sinistu eta hazten lagundu diguzu. Eskerrik asko belaunaldi berriari bide emateagatik eta loratzen uzteagatik. Eta zugandik ikasitakoa ez dugu eta ez dut ahaztuko. Kate oso baten begi garela. Eta gure egitekoa aurretik aritu direnen lekuko hartu eta haien lanari jarraipena ematea dela. Hemen, Donostian, bestelako Donostian, batera bagera eta etorkizunean ere izango gera. Eskerrik asko, Jon. <clears throat> Bueno, nik ez dakit orain nola demontre egiten dan hitz egiteko. Eskerrik asko danoi, benetan. Iritsi da, agur esateko ordua. Orain dala 14 urte eta 4 hilabete sartu nintzen Donostiako udaletxe honetan, ate horretatik. Nere hiriaren alde lan egitera. Azken 10 urte eta 4 hilabetetan nere hiriko alkatea izatea egokitu zait. Egokitu zaizkidan ardura politiko guztietatik, hau izan da zalantzarik gabe zoragarriena. Gogorra batzuetan, arduraz betea beti, baina zoragarria. Ez dago maite dezunaren alde lan egiteko aukera bezalakorik. Alkate izateak aukera aparta eskaini dit maite dudan Donostia, amestuko ez nuken bezala ezagutzeko. Horregatik, agur esaterakoan eskerrak ematea dagokit. Jende askori eskerrak ematea. Lehenik eta behin, donostiarrei. Zuen konfidantzagatik. Bihotzean daramat hori beti betirako. Nere alderdiari, Eusko Alderdi Jeltzaleari, hautagai izateko aukera eman zidalako. Udala eta udalaren pekoak diran entitateetan diharduten langile guzti guztiei. Ez dago gure hiritarren zerbitzura lan egitea bezalakorik. Eta hori zuekin partekatzeko pribilegioa izan dut denbora guzti honetan. Udalbatza honetako kide guztiei. Orain zaudetenak eta 14 urte hauetan hemendik pasa diran guztiei. Eztabaidak eztabaida, ezberdintasunak ezberdintasun, gure arteko errespetuan oinarritutako harremana eraiki degulako. Mesedez, hori ez inoiz galdu. Nere udal taldeari, legealdi honetakoa eta aurreko legealdietakoak hor ikusten ditut batzuk. Eta baita zinegotzi taldearekin lanean egon diran gertuko laguntzaileei. Zuek zerate hemendik aurrera gehien faltan botako dudana. Oparia izan da niretzat zuekin lan egin ahal izatea. Eskerrik asko Jon, maite dugun hiria gidatzeko ardura onartzeagatik. Niretzako, abentura bat izan den bidaia honetan lagundu didazuen guztiei eta batez ere gaur hemen ez zaudeten senitartekoei eskerrik asko. Hemen egon zinaten 2011ko ekainaren 11an. Zinegotzi kargua hartu nuenean. Eta 2015eko ekainaren 13an alkate aukeratua izan nintzenean. Gaur nerekin zaudetela sentitzen dut. Eta azkenik, eskerrak nere familiari. Niretzako hau garrantzitsua zela ulertu dezutelako, nahiz eta zuen kaltetan izan. Zuen laguntzarik gabe ez zen posible izango. Euskeraz esaten dugun bezala, gaizki esanak barkatu eta ondo esanak gogoan hartu. Eskerrik asko danoi. Bozkatu egin behar da. Eta orain, zer gertatzen da ezetz ateratzen baldin bada? Bueno, aldeko botuak, eskerrik asko. Amaitu da plenoa.